Yo soy Íñigo, que toco el bajo y hago coros. Íñigo gra na gitarze basowej i śpiewa. Eta ze esan behar nuen, Paradiso Zinema diska 3. diskarekin ondo saldu genuen diska hori, ondo eta gainera estatu osoan, eta hor zeuden kolaborazio potenteak ere bai, eta orduan, segurazki hasi ginenean ez genuen espero igual ere beste errakazta ez, baina gehien bat Katalunian zen gauza bat oso, etorri ziren, egin genuen azkeneko kontzertua Bilboko kafeantzokin, eta Kataluniatik etorri zen jendea, kotxeak ere etorri ziren, kontzertuetakoa, eta bukatu ziren sarrerak, baina... Kariño handiarekin. Bai. Asko maite zentuzen, esango genuke beste esparru batera jontzinetela musika, akustikoagoa ere, ez? Azkenean horre egiten zenuten perkusioa, akordeoia, eta gitarra. Bateria gabe. Bai, perkusioa egiten zuen Patxuko, orain Esne Beltzarekin, ari dena jotzen, Sergio. Bai. Eta, gauza desberdin bat bateria gabe, izan zen gainera goratzen naiz talde horretako nola sortu zen edo talde hori, izan zen egon nintzela Parisen areto batean Fahrenheit deitzen zena, Fahrenheit, eta egon ginen jotzen negu gorriakin, eta orduan hor zegoen nagusia duduz, hasi zen jartzen bideo batzuk Santo Domingokoak eta horrela, eta ikusi nuen bateria, bakarri bateria bomboa jotzen eta guiro batekin, ez? Eta hortik hartu nuen ideia, esan nuen, ostra, pues ez dago gaizki. Estilo hori, nola periko erpia edo... Gainera, etorri berrian nintzen Santo Domingotik, eta orduan, nengoen engantzatu musika horrekin. Kolombian eta Venezuelan, eta autobusetara sartzen zera, eta autobusetan top musika akordeoiak. Ez naiz egon Kolombian, baina zu bai. Eta hor dago denbora guztian. Ballenatoa eta... Bai, autobusetan sartzen zerenean herri txikietaran barnekaldera sartzen zera autobus batean, goizeko 9:00, baina sineste zina den volumen batean, antxe, me jau, esos, uipa. ¡Corre, Pedro! ¡Te lo buscando! Kostua besterik ez horretzen, bere guratzok ez dut ulertzen, zipiak bere atzetik dabil, ez dio inori kalte egiten baina, kostua besterik ez horretzen, bere guratzok ez dut ulertzen, zipiak bere atzetik dabil, ez dio inori kalte egiten baina, Pedro Mayo, meskeranian, Pedro Mayo, eskua beteta, Pedro Mayo, besondo usaia, Pedro Mayo, berriz itzali zai. Berriz itzali zai. Berriz itzali zai. Pedro Mayo, meskeranian, Pedro Mayo, eskua beteta, Pedro Mayo, besondo usaia, Pedro Mayo, berriz itzali zai. ¡Órale, Pedro! Eta gero, hori Santo Domingon zen kumbia espidikoa, hori ez, baina el periko ripiau. A tope. Bueno, zenuen bezala frontman, ez? Aurrean dagoen gizona edo, ez? Mikrofonoan dagoen gizona, zeure hautsarekin eta... Bai. Eta esan duzu bezala, ez? Kantatu eta jendeak erantzun, ez? Ez da kopeta hundiko gizona. Frontman. Frontoiman. Frontoiman. Hori da, frontoietan jotzen genuen beti... Ez ordutan da kontzertu da, badakizu, frontoian 11:00, beti. Bueno, Nafarroan baldin badago izeko ordu bat, gutxien. Baina frontoian. Hor Josu Zabalak esaten zuna, baina dia toki batzuk, bakarrik ikusi du mundua osoan, bakarrik Euskal Herrian ikusten da. Toki bat bereziki eginda dagoena pilota entzuteko errebotatzen. Pim-pam, eta hor kontzertu guztia. Hor agudoa. Eta hor, venga. Eta etorri izan dira Inglaterratik eta teknikariak,
eta flipatuta. Ez da posible leku bat txarragoa, ez, pentsatzea. Etorritzen gogoratzen batek esan zidan, etorri zela Inglaterrako teknikari bat, eta galdetu zion gonbidatu zuena, ze egingo zenuk hemen lehenengo gauza monoan jarri. Monoan jarri, saiatzeko zen errebote pikin bat, nezakin nondi, baina monoan, lehenengo gauza monoan, bai, frontoian. Kuriosoa. Baina ezen egiten hemen, uste dute jaten zela, delay eta dena gartzen. Eta kuadrafonikoa albo aldo zen. Kuadrafonikoa eta venga. Dena, Oraindik ez da berandu Samurtasunari toki bat egiteko Zaborrontzira botatako musuak Berreskuratu behar ditugu Maitia Paradisu zineman ikusiko gara Leku hau Ametsak forjatzen diren materialarekin Egin da dago Paradisu zineman ikusiko gara Alemaniarrak Grises jantzita eta zurdinez Paradisu zineman ikusiko gara Leku hau Ametsak forjatzen diren materialarekin Egin da dago Paradisu zineman ikusiko gara Alemaniarrak Grises jantzita eta zurdinez Ni gogoratzen dudana, Sagarroien hasiera zen nahiko garai latza pasatzen ari nintzaila ni personal mailan, bai. Eta ordun banitun itzal batzuk ateratzeko horrela premia, ateratzaren premia. Eta ordun horrela jaio ziren Isaizpiak eta kanta batzuk horrela nahiko kaineruak eta gero ja 3. diskan horrela Asierrekin geunden, Asier Izuartekin, eta ja sartzen genuen onda hardcore, baina pixkate Kalifornian horrela baizeekin eta horrela ez. Bueno, pues estamos en Radio Vallecas, 107.5 de la FM, y hoy nos acompaña Sagarroi Íñigo Muguruza, que se ha acercado a Vallecas a pasar esta noche aquí con nosotros y contarnos las últimas novedades de este grupo. Buenas noches, Íñigo. Muy buenas noches. Quería decir que me he encontrado Vallecas bastante cambiado. He visto las casas nuevas aquí alrededor de la emisora. He visto, por ejemplo, la nueva imagen de Paul Simonon en la camiseta de aquí de nuestro compañero, que es nada menos que Mikey Landon. Y sin embargo, quiero decir que bueno, ya me han dicho que la gente es la misma y las cámaras de fotos todavía también son bastante vintage. Bueno, pues, ¿qué nos cuentas? Vienes con un disco nuevo debajo del brazo y también con una gira bastante calentita. Pues sí, pues hemos estado hace poco en Japón, por allí, pues la verdad que tocando mucho y riéndonos también mogollón. Hemos pasado muy bien y ahora mismo pues estamos tocando, presentando el disco por todos los lados. Bueno, por todos los que nos dejan, ¿sí? Y bueno, tocando, a gusto. Bueno, en el disco habéis vuelto a tener colaboraciones. En vuestro primer disco no teníais, en el segundo sí, en el tercero no, y ahora volvéis otra vez a tener varias colaboraciones, ¿no? Sí, solo tenemos en los pares. No, las canciones no he hecho nada. En este último disco colaboró, en el segundo disco colaboró Amparo también, Amparo de Paranoia, y en este disco colaboró Amparo, me fui a Granada con el máster del disco para que cantaran 2 canciones, y entonces allí en el estudio de Carlos de Escorzo, que está en un pueblo que se llama Peligro, que está al lado de Granada, llamamos a un guitarrista flamenco, también el Pisao, para que metiera el ambiente en esa canción. Le conocía a un percusionista que tocaba el cajón también y se montó en un sarao tipo cubano, ¿no? Un poco. Entonces ahí todo entre humo y cervezas. Y entonces pues quedó lo que ha quedado, ¿no? Pues una rumba bonita. Que por cierto no es una canción nuestra, es una versión de un amigo nuestro de Viascón, que tocaba la batería en Garbanzo Negro.
y el acordeón en los diplomáticos de Monte Alto. Y ahora el nombre artístico que ha adoptado vive en Galicia ahora y se llama Pulpiño Viescon. Y la canción está de una maqueta que tenía hace tiempo, ¿no? Entonces, Reggae Rumba de Viescon se llama la versión. Eta ja azkeneko diska Aikua zegoen gurekin kantatzen Miguel Gaztañaga, eta egin genuen gauza akustiko bat, eta letra guztia ziren Aikuak. Eta bueno, nahiko atipiko azkeneko diskoa ere bai. Izan daiteke ja markatzen zuena igual aldaketa akustiko hori ez. Aikuak hor, zer dira Japonen edo egiten direnez, idazteko molde berezi hori. Carmele Jaiok idatzi zituen gehiena. Jaikuak. Daukate forma, metrika jakin bat, eta hola. Hori da, bai. Bai, eta aber nola egiten duen galdera, zure letra gehienak, idatzi dituzun kantu, behintzat azken garai hauetatik, hori ez, aipatzen ditugun kantu gehienak, zeuk idatzitakoak dira, bai hitzari eta bai musikari buruz. Zuk beti ezkerrera jo duzu, ezta? Bai. Ez da egit, hola, esaten bezala, asto moduan esan da ezkerra orokorrean, ez? Kantagintza soziala izan da zurea, gizarte kezkak, arazoak, ez? Bai. Aula gara gero, edozer gerta dakiguke. Gure bizitza hankaz gora jartzeko edozer gauza, eta akabo dana. Egingo dut, oraindik hemenago, baina gero eta beldurra handiagoa dauka. Egin dezagun behin. Gainean atzamarrorituak Arimankea Telebistan ikusi nuen lehenengo aldiz itxasoa, lehenengo aldiz eriotza. Nortzuk izango ginateke irudi guzti hori egabe. Pentsatu alduzuen noiz bai. Luzea izango da borroka, prestaltza bete. Bai, ea zein den gehiago. Nire arima edo nina. Eskerrik asko. Apa. Eta gainera orain bizitzen ari garen garaietan eta garai ilun hauetan, ez? Bertolt Brechtek esaten zuen kantatuko da ere bai garai ilun hauetan edo, ez? Kantatuko da, ez? Ja bi alabakin, pues pentsatzen dute, a ber, ze usten digun, ze planeta usten digun, edo ze lurralde, edo ze gizarte mota usten digun gure seme alabei. Eta orduan horrek ere nire kasuan behintzat kontzientzia gehiago ematen dizu ikusteko ze gaizki dagoen historioa, asuntoa eta bueno, eta gauza horiek islada izan behar dute kantetan, bai.